Egun ondan hori, eta ongi etorriak ezoiko osoko bilkura honetara, gehi jarraituz. Lehenengo puntua, 2018ko maiatzaren 25 egindako bilaren akta onartzea labadagokio, inork esatekorik, hau batez onartuko dugu, hau batez onartzen da. Bigarren puntua ezkontzeko almena eskuordetzeko 500 eta 11 zenbakidun alkate dekretuaren berri ematea. Dekretuak ondorengoa dio. Toki araubidearen oinarriak arautzen dituen legearen 21 eta 3 artikului eta udal araudi organikoaren 76 artikuluri lotuta. Kode zibilaren 51 artikuluak eta toki erakundean antolaketa jarduera eta erregimen juridikoari buruzko arauaren 44 artikulak ematen dizkidaten eskuduntzez, baliaturik ondorengo erabakia hartu dut. Lehenengoa, Luciano Martínez Iglesia, Amorite Etxanoko Zinegotzi jaunaren esku, ustea jarraian adierazten den ezkontzeko almena. Luis María Iglesias Rodríguez eta Manuela Ortiz Gómez Coronado, jaun Andreak. Ezkontza apirilaren 28an burutu zen. Daniel Saez Vegas eta Marta González Alonso jaun Andreen arteko ezkontza. Ezkontza hau urriaren 15ean izango da. Bigarrena, Ander Uriarte Pujana, Amorite Etxano udaleko Zinegotzi jaunaren esku ustea jarraian adierazten den ezkontzako almena. Iker Allende Urones eta Idoia García de Cortázar González de Belandia, jaunen Andreen arteko ezkontza. Hau, ekainaren 29ean izan zen. Joseba Francisco Fernández García eta Garasia Perribai Lamberto jaun Andreen arteko ezkontza. 2018ko abuztuen 18ean izango da. Hirugarrena, Urko López Odrezola, Amorite Etxano udaleko Zinegotzi jaunaren esku ustea, jarraian adierazten den ezkontzeko almena. Benito Martín González eta Sarai Díaz Barrueta jaun Andreen arteko ezkontza. Ezkontza hau ekainaren 30ean burutu zen. Bestetik, Amarao Davila Mejías eta Maitane Lozano Uete jaun Andreen arteko ezkontza. Hau irailaren 8ean izango da. Joseba Aguilar Martín eta Estibaliz García Zarandona jaun Andreen arteko ezkontza. Hau urriaren 19ean izango da. Laugarrena, Itxaso Berojalbi Zabala, Amorite Etxano udaleko Zinegotziaren esku ustea, jarraian adierazten ezkontzeko almena. Marcos Alonso Tortajada eta Ione Arginoniz López, jaun Andreen arteko ezkontza. Hau ekainaren 30ean burutu zen. Bestetik, Nelson Gabriel de León Mota eta Ismarai Villarreal González arteko ezkontza. 2018ko ekainaren 30ean ere burutu zen. Joaquín Fernández Ferreras eta Iaiza Ballesteros Castilla jaun Andreen arteko ezkontza. Hau uztailaren 28ean burutuko da. Bosgarrena, Anaz Gandiaga Sarasua, Amorite Etxanoko udaleko Zinegotziren esku ustea jarraien adierazten diren ezkontzeko almenak. Borja Monzón Balderas eta Maria Olga González Moral jaun Andreen arteko ezkontza. Hau irailaren 15ean burutuko da. Zigarrena, Xabir Irakuliz Agirre, Amorite Etxanoko udaleko Zinegotzi jaunaren esku ustea, Jesus Manuel Bárcena Gobea eta Tamara García Rodríguez jaun Andreen arteko ezkontza. Hau irailaren 15ean izango da. Zazpigarrena, momentu honetan gauzik abizen aiten, udal batxarioni berri ematea, eta 8garrena, Bizkaiko aldizkari ofizialean argiteratuko dela. Hirugarren puntura joko dugu, ondorengo alkateen dekretu berri ematea, 708 alkatetxa dekretua, transferentzi kreditu globala eta 794 alkatetxa dekretua. Dekretuak gaitzeko 3. zenbakidun espedientea. Hau, ogasun batzordean aztertu zen, kontu emozan, Iker, zozer esatekorik? Egunon, 708 zenbakidun dekretu bidez, 17.000 euro transferitzen dira kreditu globaletik alkatetzarako hain zuzen bere Euskaraldiko programarako. Eta 734 zenbakidun 2018ko 734 dekretuaren bidez, egiten dena da dirue habilitatu hain zuzen be 24.000 euro Larrako eskola publikoan eskilara ordezkatuteko. Diru hau
Eusko Jaurlaritzatik iritsi da, hau da honen sedea, eta sedea argi egoanez alkatetzan eskumena da bera onartutea eta gaur barri emoten da. Eskerrik asko Iker, inork esatekorik, hurrengora joko dugu. Laugarren puntua, 2017ko kontu orokorra onartzea, hau ogasun batzordean aztertu zen, uste dut hau batez onartu zela, Iker, zer esatekorik? Aztertu eta onartu kontu berezien batzordean izan, hasiera baten onartu gendun maiatzan erdialdera, ostean eukieban herritarreiko ikusgai egon zan, eta esan ez egon ez zelango alegaziorik, barriro kontuen batzordera ekarri zan, onartu zan, eta gaur plenora dakargu hala badagokio onartu izan daite. Bakarrik aipatu tramitezko onarketa batala, onarpen batala, honek bide emoten deutsolako bere tramita administratiboa jarraitzeari, eta besteak beste foru aldundiari eta herri kontuen epaimaiari bialtzeko bertoko kontuek, ezta? Eta hori da, probet labur-laburre honen sedea. Eskerrik asko, inor zer esatekorik, hau batez onartuko dugu orduan? Hau batez onartzen da. Bosgarren puntura joko dugu, Amets erakunde autonomoari askribatu 2017an udalean erregistratutako ondasunak, hauek erabili, hartatu eta administratzeko. Hau ere ogasun batzordean aztertu zen, prozedimentu arrunt bat da, Iker zer esatekorik? Tituluak esaten dauen lez, dakizuen lez, azkenek urteetan lan eskerga eginda udalaren ondasunak ondo kontabilizatuta egoteko eta amortizazioak eta ondo jasota ekiteko, eta bide horren barruan urteroko ekintza batzuk dagoz, eta hau da horretako bat, eta da ametseri jagoko zane ondasuna berari askribitzea naiz eta udaleko kontuetatik egin diren. Eta horren onarpena da dakargune. Inork esatekorik, hau batez onartuko dugu orduan, hau batez onartzen da. Zigarren puntura joko dugu, 2018ko udala aurrekontua aldatu, kreditu transferentzien lehenengo zenbakidun espedientea, hau ogasun batzordean aztertu zen, uste dut hau batez onartu zela, Iker, zer esatekorik? Bai, tramite utz bata, izan bere aurrekontu onartu gendunean partida jaki baten jarri gendun, etxe bizitzen alokairurako gazteak euko ebezan diru laguntzen partida, eta gerora bau garatu danean ikusi dugu egokiago izango litzatekela beste partida baten egotea, eta aldaketa hori dakargu plenora badagokio onartu izen daiten. Ez da ez diru gehiago, ez gitxi hau, baten dauena beste leku baten jartzea baino ez da. Inok zer esatekorik, hau batez orduan onartzen dugu hau ere, hau batez onartzen da. Zazpigarren puntura joko dugu, itxitako ekitaldietako fakturak onartzea eta ordaintzea, hau ogasun batzordean aztertu zen, hau ohiko punto bat da, higero etortzen dana, hau batez onartu zen, nik ez esatekorik? Bai dala, ez da egit, hilerokoa edo hilebirikoa edo urtean 12 bider, 10 bider zemat egiten da, honetaz ja danotak izu, faktura ja aztertu ziren zeintzu ziren, eta esteko asko gehiago, ez da. Inork esatekorik aprobengu, hau batez onartzen da. 8. puntura joko dugu, Bizkaiko Foru Aldundiaren Nafarroa eguneko zentroen eguneko arreta zerbitzu emateko hitzarmena onartzea, hau ongi gizarte batzordean aztertu zen, uste dut hau batez onartu zela, Itxaso, zer esatekorik? Egunon. Gaur Bizkaiko Foru Aldundiarekin desgaitasuna duten pertsonen eguneko zentroaren kudeaketarentzako hitzarmena dakargu. Hasiko naiz berriro? Gaur Bizkaiko Foru Aldundiarekin desgaitasuna duten pertsonen eguneko zentroaren kudeaketarentzako hitzarmena dakargu pleno honetara. No ba?
Bueno. Batzordean esan genduan lez, hitzarmen honen bidez gaur egun daukaguna barrizten dugu. Zerbitzu honekin, desgaitasuna duten pertsonei, banakakoa eta integrala, haien autonomia pertsonala hobetu edo mantentzeko izan ditzaketen muga funtzionala, konpentsatzeko eta haien ohiko zaintzailei laguntzeko hitzarmen bada. Hitzarmen honek 3 urtetarako iraupena izango du eta nobedade gisa familiei eta euren ohiko zaintzailei laguntza eskaintzea jaso egiten da. Eskertu batzordekide guztiei prozesu honetan lagundu izanagaitik. Inork esatekorik, onartu ingo dugu hau batez orduan? Onartzen dugu. 9. puntura joko dugu, eguneko arreta zerbitzuen erreglamentua hasiera batean onartzea, hau ongizarte batzordean aztertu zen, uste dut hau batez onartu zela Itxaso? Eguneko arreta zerbitzuaren erregelamendua dakargu ere osoko bilkura honetan onartu izan daiten. Azken hilabeteetan, gure batzordean, zerbitzu barri honetaz hitz egiten egon gara. Zerbitzu barri honen helburua edo xedea adineko pertsonentzako intentsitate basuko laguntza izango da beren arreta beharren arabera. Zerbitzu hau Euskadiko gizarte zerbitzuen kartean barruan kokatu daiteke. 60 urtetik gorako adineko pertsonentzako mendetasun arriskoan edo mendetasun egoeran daudenentzako. Astelehenetik barikura emango dugun zerbitzua izango da eta bertan eskuarte hezitzailea eta psikosoziala eskaini egingo dugu. Oinarrizko jarduerak lantzea aktibitate gisa egongo dira. Asmoa udaren bueltan urriaren martxan jartzea izango da. Berriro ere eskertu batzordeko kide guztiei mahai gainean jarri genduan erreglamendua eta gaur aprobatzeko ekarri duguna badanon artean aberastea lortu izan dugulako. Ina oso zer esatekorik, hau batez orduan onartzen dugu, hau batez onartzen dugu. 10. puntura joko dugu, Nafarroa zentroan eguneko arreta emateagatik sortutako prezio publikoak arautzen duen ordenantza onartzea honen loturadeko aurreko puntuarekin, hau ongizarte batzordean aztertu zen, uste dut hau batez onartu zela, Itxaso? Hobeto esan da ogasun batzordeak aprobatu eban. Bai eskertu ogasun batzordeak ondo ikusi balako gure departamentutik egindako proposamena eta beste zerbitzu batzuetako irizpideak mantendu izan dauzelako. Eskerrik asko, hau batez onartuko dugu orduan? Hau batez onartzen da. Hamaikagarren puntura joko dugu, Amore eta Etxanoko udalerrian gaztei etxe bizitzak alokatzeko diru laguntzak ematea arautuko duen ordenantza hasiera batean onartzea, hau ongizarte batzordean onartu zen, Itxaso oso zer esatekorik? Ordenantza honekin, gaztei emantzipazio bidean eta helduen mundura sartzeko prozesuan laguntzea ematea nahi dugu. Horretarako, 2018ko aurrekontuak aprobatu gendu zanean partida bat jarri egin zen. Etxe bizitzen alokairua sustatzea gazteen artean dugu helburu. 18-35 urte bitarteko gazteei zuzendutako ekimena. Gutxienez urte bateko iraupena izan beharko duen kontratuak eta alokairuan prezio gehienez 650 izan beharko du. Laguntza honetan parte hartu ahal izateko. Berriro ere eskertu alderdi desberdinatoko kide guztiei, hasieran jarri genduana eta gaur hona dakarguna danon artean aberastea eta hobetzea lortu izan dugula. Da espero dugu lastar ordenantza hau indarrean jartzea, gure gazteak aurrera pausu ematea eta alokairuan bidean jartzea. Eskerrik asko Itxaso, bai, Urko? Bai, egunon, EH Bilduk ordenantza honen alde egingo du. Hala ere, hainbat kezka plazaratu nahi ditu. Ordenantza honek gauza honak dituen arren, egia esan egoera bera, etxe bizitzaren egoera bera. Etxe bizitza merkatuaren egoera bera, ez da bat ere sanua. Frogatu izan da, diru laguntzak tarteko egon direnean, etxe bizitzen alokairuen inflazio piko bat ere egon izan dela. Ez Zornotzan bakarrik, baizik eta Euskal Herrian eta Estatu Espainolean. Orduan, noski, hor alde batetik arazo hori dago. Horrek ja maigainan jartzen du etxe bizitzaren politika integral baten eta legeria integral baten gabezia. Ero behintzat dagoen legeria berritu behar izatea. Gero bestetik ere, hor dauzkagu etxe bizitza hutsak.
eta hor ere, ez da politika integralik sustatzen oraindik ere estatu mailan, Euskal Herri mailan, udal mailan ere sustatu daiteke eta momentuz, ez da ikusi aukera hori, naiz eta hainbat aldiz atera den etxe bizitza gutxena alderdion artean, gai bezala. Eta noski, etxe bizitza bera, gai integral moduan tratatzen ez den bitartean, beti izango dugu bildur hori, ez da, hau da, ordenantza hauek aterako dira, baina gero, ordenantza hauek ateratzean eta X eurotako diru laguntzak ateratzean, baliteke, ia beti edo beti egotea inflazio piko bat, hau da, etxe bizitza hori alokatzen duenak, jakingo du pertsona batek, gazte batek, diru kopuru konkretu bat jasoko duela, orduan hortik aurrera egongo dira, hor egon behar ez luketen joko batzuk. Egia esan, konponbidea ez da erreza. Hau da, baina arazoa plazaratu behar genuen, ze azkenean, arazo ez da azkenean alokairurako diru laguntza bat jasotzea, hori udaletxe bakoitzaren ahalmenen eta gaitasunen menpe egongo da, beti ere, eta administrazio publikoen gaitasunen menpe, baina arazoa da gero horren atzetik etorri daiteken buelta, eta buelta hori oso iluna izaten da. Orduan, honek abian jartzen du, beharrezkoa dela etxe bizitzen inguruko politika integral bat. Eskerrik asko, Urko. Alicia. Egunon. En primer lugar, me gustaría agradecer a todos los partidos su apoyo a esta ordenanza, cuyo objetivo principal es apoyar a la juventud en su proceso de emancipación y facilitar el acceso a una vivienda en régimen de alquiler. Actualmente acceder a una vivienda no es fácil para casi nadie, pero para la gente joven aún es mucho más difícil. Es complicado debido a la precariedad del empleo, bajos salarios, acceso a préstamos, etc. Este colectivo necesita irse incorporando al mercado inmobiliario. Esta ordenanza pretende suavizar las dificultades en las que se encuentran las personas a las cuales va dirigida. Hay que destacar que, aunque se apruebe el día de hoy, tiene efecto desde el 1 de enero del año 2018. El Partido Socialista tenía en su programa electoral esta propuesta y nos felicitamos de poder aprobarla hoy aquí en este pleno. La podrán solicitar jóvenes entre 18 y 35 años, empadronados 2 años consecutivos o 10 ininterrumpidamente. El precio del alquiler no podrá ser superior a 650 euros. El contrato no podrá ser inferior a 1 año. La cuantía de la subvención se establece en un máximo de un 50% con un límite máximo de 250 euros al mes. Esta ayuda no es compatible con otras ayudas. Se excluye de dicha ayuda a los jóvenes que dispongan de una vivienda alquilada a través del programa Bizigune. Los ingresos de la unidad convivencial no podrán superar los 28.000 euros brutos al año. Desde el Partido Socialista deseamos que esta ordenanza sea bien acogida y sirva para que la juventud pueda comenzar a emanciparse. Mil esker. Bai, Urko, zure daitza. Alicia, ados ia zure hitz guztiekin. Gauzatxo bat, enuke nik adostasunik erakutsiko horren inguruan EH Bildu moduan. Zuk esan duzu, azkenean, merkatu inmobiliarioan barneratu behar ditugula gaztea. Merkatu inmobiliarioak hor egiten dituen sarraskiekin nik ez dakit azkenean gazte bat tiburoiez betetako itxaso baten sartzea ez dan. Azkenean emantzipatzea da, terminologia kontu bat da, baina terminologiekin askotan oso sentiberak izan behar dugu, ze ikusi dugu merkatu inmobiliarioak 2008tik gaur egunera zelakoak egin dituen eta aurreko urteetan ere merkatu inmobiliarioa borborrean ibilizenean ere zelakoak egin zituen. Kontu izan dezagun alderdi guztiok edo guk behintzat EH Bildu moduan kontu izango dugu horlako terminologiekin, hau da, ez ditugu merkatu inmobiliarioan barneratuko, baizik eta emantzipazio egoera batean barneratuko ditugu. Azkenean, baina diote puntualizazio moduan bestela gainontzeko hitzekin erabat ados, hau da, gazte horiek bere espazioa behar dute bai ala bai. Vale, te agradezco, tienes razón, y yo creo que he dicho. Este colectivo necesita irse incorporando al mercado, da igual, de la vivienda en alquiler, llámalo, vale, la palabra sobra, es que recasco. Besterik, hau batez onartuko du orduan, hau batez onartzen da. 11. puntura joko dugu, Betaraneko urbanizazioerako proiektuari dagozkion lanen
kontratuaren barne gisa ezarritako abala zati batean egikaratzea. Hau hirigintza batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, azken finean da garantia barruan dagoen obra baten, abal bat dekoguna, ejekutatzea, inzeuen enpresa desagertu delako. Inork zer esatekorik, hau batez onartuko dugu, hau batez onartzen da. 11. puntua, enpresetan lan kontraturik gabeko praktikak egiteko diru laguntzak emateko oinarriak udal gaztedi plana arautuko duten ordonantza hasiera batean onartzea. Hau enplegu batzordean aztertu zen, zer esatekorik? Eskerrik asko Andoni eta egunon guztioi. Udal gaztedi planak Bizkaiko Foru Aldundiaren eskutik doan hirurteko proiektu bat da. Zornotzako udalak Durangaldeko gaztedi proiektu honetan Durango, Ermua, Abadiño, Elorrio, Berriz Garai, Iurreta, Izurtza, Maiabia, Mañaria eta Zaldibar herriekin batera parte hartzen du. Proiektu hauen helburua gazteei lan egoeran bultzada bat eskaintzea da. 2017-2019 epealdian egintzak bi norabide dantza zuzenduak daude. Bata, enpresetan lan kontraturik gabeko praktikak egiteko aukera diru laguntza bat medio, eta beste bat, enpresa ideien lehiaketa bat. Gure oso igual biak azaltzen duaz da edo lehenengo puntua. Lehenengo puntuan, enpresetan praktikak egiteko proiektua, 18-25 urte bitarteko gazteentzako zuzendua dago, Amore eta Etxanon erroldatuak egon behar dute, titulazio unibertsitario lanbide heziketa titulazio edo eta profesionaltasun ziurtagiri bat izatea eskatuko zaie. Arlo berdinean 3 hilabetetik gorako lan harremanik edo antzeko esperientzia profesionalik ez izatea. Lanbiden eta bere kasuan gazte berme sisteman dagokion fitxategian inskribatuta egotea. 175 iraupeneko lanaldia izango da. 3 eta 6 hilabete arteko iraupena izango du, eta enpresa bakoitzari 500 euroko diru laguntza emango zaio, bekadun pertsonari ordaintzeko eta enpresak langilearen gizarte segurantza ordaintzeko. Alde batetik, puntu horreri dagokiona, hauze da azalpena. Eskerrak emon behar dutxo da, proiektu hauek bultzatzen dozuen guztioi. Eskerrik asko. Noia bestetala. Bai, inor zuzure esatekorik, bai Ander? Bai, egunon. Zornotzako EH Bilduri eztabaidatzen egon gara, gai honen inguruan. Azkenen aurreko puntuarekin zer ikusia dauka, gazteak etxe bizitzak alokatzeko eta moten dan diru laguntzagaz eta bar. Eta kasu honetan, praktikak edo lan mundura zabaltzeko aukera zabaltzen dan proiektu honi gure kezka azaldu nahi dugu. Kezka guretzako urrengoa da. Gazteak, normalean, eta batez ere lanbide heziketan, ziklo guztietan, dekie modulo bat deitzen dela FCT, erderaz esango dut, Formación en Centros de Trabajo, 4 ordukoak. Hor dekie, lehenengo aukera, enpresa eta enpresan mundua, elkar ezagutzeko, bai ikasleak. Enpresa eta bai enpresariek ikasleak. 3 hilabete 10, gutxi gora bera plan hau irauten duen beste, eta hor, hartu emonak eta oso aberasgarria da danontzako, bai enpresa eta esan duten moden, bai ikasleentzako, olako moduluak egotea ziklo guztietan. Horren ostean, olako proiektuak kezkak eta zalantza sortzen dozkuz, zebere zeukindabi aukera enpresa ezagutzeko badaki ezer dan enpresa bat, eta gure bildurra da, gazteak euren prekaritatean sakondu lukeen diru laguntzak bideratzen ari garela, badakigu ez, baina badauz, kasu honetan, eta ezagutzen dugu, hezkuntzatik badauz olako proiektuak ere bultzatuta, enpresak batzuk, ez danak noski, ez danak, neko joera dekie olako jokuetan sartzeko. Eta azkenean, horratzetik, eta hori da gure beldurra, esan dute moduen, etorri leike ikasle edo pertsona gazte horren prekaritate puntu bat. Hau da, badeko esperientzi bat enpresakin, orduen ontzin behar dana da, enpresariek horrek, egoki batean
kontratatu eta ez olako diru laguntzan bitartez. Hala ere, kasu ez da erreza arlo guztietan horrelakoak egiterik, hori badakigu, arlo batzuk errezagoa dira beste batzu baino, hori ere badakigu, eta hori dalata, kasu honetan gure ikuspuntua Zornotza EH Bildukoa abstentzioa izango da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ander, indosune reflexioan gauz askotan guztiz adoz. Eta kontu ibili behar da, argi behar da, eta ebaluazio bat beharko da zelan doazen gauzak. Baina holan da, ez da hau eskubiderik pertsona batek, praktikak eta barneratu da lan munduan, enpresak aprobetxetia holako gauzat, ez beste batzuk barneratzeko, ez barneratuta dauzenak berriro kontratatzeko. Eskerrik asko, Ander. Boskatu ingo dugu orduan? Hamalaugarren puntura joko dugu, Amaitetxan udalerrikiko gaztei zuzenduta dagoen enpresa ideian lehiaketaren oinarriak arautuko dituen ordenantza hasiera batean onartzea hau enplegu batzordean aztertu zen, Esti? Bai, egunon berriro. Proiektu hau besteari lotute doie, eta kasu honetan, 16 eta 29 urte bitarteko gazteek parte hartu ahalko dute ideia lehiaketa honetan, Amaitetxan etxanon erroldatuak egon beharko dute ere, eta enpresa ideia bat izatea eskatuko zaie. Sariak 1.000 euroko lehenengo sari bat egongo da, eta 500 euroko bigarren lausari. Gitzi gehiago esateko neri buruz, eta barriro be eskerrak bultzatu duzuen guztioi. Eskerrik asko. Bai, Urko? Egunon barrio be, honen alde egingo dugu EH Bildu moduan, beti ere hainbat gauza kontutan hartuta. Alde batetik, honek aukera asko emango lituzke autoenplegua dagoenean, aukera gutxiago egoten dira, aurreko puntuan aipatu dugun prekarietatea horra gertzeko, autoprekarietate bat ez da egoerarik onena. Gero, komentatu beharra dugu baita gauza bat, eta da, egitasmo, enpresa, erakunde berriak sortzen ez dituen ekonomia bat hilzorian dagoela esaten dela. Gure enpresak, gure euskal enpresak, benetan indartsuak izan dira iraganean, batzuk indartsuak dira gaur egun, baina ez dira betiko. Eta hori kontutan hartu behar dugu. Ez dira betiko, duela 50-60 urte zeuden sektore berdinetan daudelako, eta sektore horiek jadanik beste foko geografiko batzuetan daukatelako euren lehiakortasuna. Eta gure enpresek gerota lehiakortasun arazo gehiago dauzkate. Horri erantzuna emateko beharrezkoa da negozio berriak sortzea. Eta enpresa ideia horiek guztiak ez dira izango, egun lehiakorrak izan daitezkeen eta etorkizunari begira lehiakorrak izan daitezkeen jarduerei bideratuak. Baina arduratu beharko gineke ez bakarri Zornotzako udaletxe moduan, baizik eta azkenean euskal gizarte moduan bai administrazio publikoetatik eta baita beste eragileetatik ere, azkenean sortzen diren negozio berriak eta datozen ideia berriak izatea etorkizunean Euskal Herriari enplegua emango dioten sektoreen ingurukoak. Azkenean, sektore tradizionaletan, beti dago jakituri bat, baina beti dago lehiakortasun falta izugarria, eta zenbat eta denporak aurrera egin, gehiago aurrera egin, orduan eta lehiakortasun gutxiago daukagu, jadanik, tradizioz ezagutu izan ditugun sektorioetan, ezta. Iraganean geratu da, Federico García Lorcak esaten zuenean baskos de piedra blindada, ezta. Azkenean, altzairua eta metala izan da gure bizitza, baina jadanik metal hori, altzairu horrek beste nonbait dauka bere lehiakortasun puntua, eta esaterako London Metal Exchange merkatuan ez daukagu ja aspalditik lehen geneukan pisua, ez da. Orduan, ideia berri hauek izan daitezela, benetan sektore berrienak eta etorkizunean ere gure ekonomiari beste dinamismo bat emango digutenak. Ez bakarrik Zornotza mailan, Zornotzak alduen egingo du, baina bai Euskal Herri mailan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Urko. Orduen hau batez onartuko dugu? Hau batez?
hau batez onartzen dugu, eta 15. puntura joko dugu, eskeriak eta galderak. Eskaririk, galderarik, bai, Leire? A ber, gaia atalan eban, enplegu eta sustatpen ekonomikoaren batzordean, eta horrengoa da. Hemen azaldu gora dugu gure kezka eta puntu baten azarrea be, ez garelako sentitzen, EH Bildutik, identifikatuta, udaletxonek azken aldian eman deuen irudi instituzionala, martxan jarritako ekintza eta proiektukin. Zergaitik, aspaldi honetan, hainbet gauza inauguratu, aurkeztu, egin dira udaletxe honetan, eta badibidez piztinetako aldagelak, nezetarinago era egoki baten irigintzako batzordetik joan ginen ikusten oso ondo, eta eskertzen diez olako gauzak, baina gero, inaugurazioetan, edo Irimarkako adibidez, Irimarkan aurkeztu izanean, beste alderdiok ez du jaso inongo gonbidapenik proiektu horrek aurkeztu egin diranean. Eta proiektu horren alde, kontra, edo abstenitu, danok hartzen dugu parte. Eta CAJ ontsen momentu honetan, PSOEren laguntza behar dugu gauzak aurrera tarateko, eta baita ere, hortik aparte, besteok egiten duguzan, ekarpenak ere, ez da kontuen hartuten, udaletxeak, udaletxe moduen egiten duen argazkia. Eta, azaleratu, gure, kasu honetan, gure kezka, eta gure azarrea, azkenean, ez jadukulako iruditzen, hori udaletxeko irudirik danik. Beste barik ez. Bai, eskerrik asko Ander, nik gauzatzu edo bakarrik. Ni alkaten azenetik inauguratu ez dut inauguratu ezer. Ez dut inauguratu ezer. Egiten dutana da, prentxaurreko bat, proiektu bat aurkezteko, baina ez dut inauguratu ezer. Baina importantea da, ikainera inauguratzen badut eta ez badutxuet konbidatzen, pues nik uste dut batxartu egongo legokela. Nik ez teket inongo problemarik, nik emoten duten prentxaurreko edozinetara, eta esan dutxuet, baina eta berriz nik ez dekot inongo problemarik etorteko. Inongo problemarik. Nik konbidako txuget etorteko prentxaurrekoetara, eta normalean egoten da alkatea eta arloko zinegotzea, eta emoten da prentxaurrekoa, eta ez da inongo problemarik. Baina inongo problemarik, niri kezka ipini oztezu. Zen nunen, eta mezauzi itxaso Leire eta zu, eta ez hau zuet etorri zaiki ez urrengo prentxaurrekora, problema barik. Bai, gu besteko arazori joateko, gomilatute gauzenean, gu besteko arazori joateko. Eta, bueno, igual aurkezpena izango zan hitza eta ez inaugurazioak, bale. Baina nik uste dut, interesgarria edo bentsat udaletxea sentitzen garenok eta parte modu txatatzen dugunok olakotara gonbidatutea eta zera. Hori izan gure eskaera. Bueno, egunon, nire pizkat irudi bat hitz egin nahi dut. Batez ere berdintasun plan bat dauka udal honek eta azkenengo prentxaurreko batetan agertutako argazki bati buruza. Bueno, irakurringo doz, lasa jauna horrela. Berdintasun saileko zinegotxei zuzendu nahi dut batez ere. Eta bozera maile batzordera eramango zuela esan zigun horri eta eraman ez duena. Hori Alicia da. Azkenengo berdintasun batzordean, gure herriko gaztetxoek berdintasun, parekidetasun, mikromatxismo, feminismo, matxismo, eraso sexistak, buruz dauzkatein ikuspuntuen eta beraiekin landutako berdintasunari buruzko memoria jaso genituen. Bertan, hainbat ideien artean, mikromatxismo identifikatzeko zailtasunak agertu ziren. Ikastetxeetan, genero indarkeria prebenitzeko egindako ikastaren memoria sari naiz. EH Bildutik, parekidetasun eza eta mikromatxismo dun argazki bat jarri genuen bai gainean. Ez dakik gogoratzen duzuen, ganeko argazki batetan 11 gizonezko agertzen ziren. Egunerokotasunean dagoena da, ez dago emakumerik argazki horretan agertzeko, 8 zinegotzi gara emakumeak. Eta horrelakoak entzun ondoren, zera esan nahi dugu.
Berdintasun sailean ere mikomatxismoak identifikatzeko zailtasunak daudela. Ahoa betetzen zaigu jaietako kartelaren irudia emakumezkoa dela, pregoilariak emakumezkoa direla, iazkoa izetara emakumez josia zegoela, baina sarritan utz egiten da. Ahaztu gabe, berdintasun batzordean, bozeramaile batzordera eraman gazuela esan zen, eta adostu bazen ere, ez da horrela izan, berdintasun saileko lehendakaria bozeramaile batzordeko kide izanik. Jakin nahi dugu zergaitik ezen eraman. Besterik. Vale. Egunon berriro. Leire, tienes razón. Yo comenté que iba a decirlo en la Junta de Gobierno y en Junta de Portavoces. En Junta de Gobierno te aseguro que lo comenté, ¿vale? Ahí están los concejales de todas las áreas y les dije que entre todos deberíamos de procurar que esto no volvería a ocurrir. No era una buena imagen. Es verdad que no lo comenté en la Junta de Portavoces. Te puedo pedir perdón, no te va a valer, lo siento. Yo, ya te digo, lo dije en la Junta de Gobierno, que era donde estamos representados todos. También te dije también te dije en Berdintasuna que yo esa foto no tenía por qué saber que iba a ocurrir, que se iba a presentar así y no podía hacer nada, porque ahí estaban representados las empresas. O sea, la empresa que lo ha hecho eran esas personas, yo no conocía. Lo siento, no te puedo decir otra cosa. Nik erantzunen bat eman behar dut zuri. Ez, dana dela, Alicia, que zuen komenteu, baina handar egon zan, eta handarrek komenteleikin bebai, esan gure bozera maile batzordean. Aukera eukizen dula komentatzeko, eta ez dago inongo problemari. Nirik eskatuko zen argazki hori norma izango bazan. Baina zuk sobran dakizu, argazki hori akzidente bat dela. Baten gertatu da, eta ez da gertatu gehiago. Hori argi eta garbi geratu daikela. Eta gero beste gauza bat esango neke. Askotan, jentea egoten da, konbidatzen dozuz enpresa ezberdinetakoak, eta udalak ez deko eskumenik esateko nordoan edo norestoan. Udalak deko eskumena, alkatea bada eta gizonezkoa bada, joan daiten. Eta uste dut, asidente bat izan dela. Dana dela, moz geratzen dela, guztiz adoz nahu. Baina holako argazkiak askotan da askotan ikusten duguz. Askotan eta askotan. Eta nibe zuaz bat nator, gizarte hau aldatzeko, gauza horrepe aldatu behar dire. Eta hori horrela da. Baina uste dut, pentsetan dut danon laguntzagaz, behintzet alegintzen garela udal honek beste irudi bat ekuitea. Eta aleginduko gara, berriro bez horako ez gertatzea, baina bai burotitzi maiganean ez dela norma udaletxo honetan, eta uste ingo dugula alegina berriro ez gertatzeko, beste barik. Bueno, ni alde batetik, Alicia, has dicho, en la Junta de Portavoces estamos representados todas y todas. Perdona, la de Gobierno. Sí. Los presidentes. Espera, Parcato. Que estamos representados, quiero decir que normalmente hay un tema de AMETS, no, de Berdintasuna estoy yo. Sí, para la Junta de Gobierno no estamos representados todos los grupos. No he dicho todos los grupos, he dicho los concejales de todas las áreas, pero del Gobierno, ¿vale? Yo sí hubiese agradecido que hubiese llevado a la Junta de Portavoces, Andoni Zudinozu, Andere Gonzala, bai. Baina eske berdintasun saileko lehendakaria beratza eta bera geratu zen eramateko. Hori alde batetik. Ez. Bai, gainera Anderrekin hitz egin eban eta erabaki gendun guk ez genula atara behar gaia. Guk atara gendulako. Ez taldetik, akzidente. Bai, baina sarritan gertatzen da. Ez bakarri Zornotzan. Zornotzan agian behin, bitan, baina gertatzen da. Eta gehi bat, asko ba. Eta ni behintzat, emakume bezala, ezin dut horrelakorik onartu. Batez ere, berdintasun plan bat eta zertuta gaudenean. Bale?
Eta nik esan dutxut, eta gauza bat holan gertatzen denean, eta gertatzen da, eta nik berriro esango dut, eta dano dakizue, alegintzen garela hori gertatu ez dadin, gertatu zen, ez da berriro esaten dut, irudi egokia ez dela, eta gainera ez dugu isladatzen udalbatzak honek pentsatzen duena, inondik inora, eta punto. Eta egin behar duguna da ikasi, eta aurrera jarraitu, eta aleinakin berriro ez gertatzeko. Nik hori pentsatu dala bidea, eta hor egin behar dugula lana. Nik gogoratzen az, azken urteetan asko aurreratu dela, ez segurazki behar zana, seguru nago ezetz, baina, apurke, alegindu behar gara, gauzak horrek gertatu ez daikezela, eta hemen behar dugun irudia beste batzuentzako eredu bagara, beste bat izatea. Eta benetan batzordetan eta gai hau aztertzeko ez da guinengo problemarik, eta badakizuenez gai guztiak tratatzen dira problema barik. Eskertuko genuke eta gainera, berdintasun saila oso transversala da. Eta bai mesedez hurrengo baterako. Besterik? Sí, yo agradezco siempre todas las aportaciones que se hacen, siempre pedimos aportaciones y en este caso ya he dicho, vale, en la próxima Junta de Portavoces llevo el tema, ¿de acuerdo? Y agradezco, lo repito, todas las aportaciones que hacéis desde todos los partidos y estamos deseando, de verdad, porque las necesitamos. Eskerrik asko. Beste galderarik, bai urko bota. Bueno, eskari bat. Bai, eskari bat eta beste eskari bat. Bai. Lehenengo eskaria, azkenean berdintasun sailari edo dagokionari. Hau da, hauek erderaz bakarrik daude, gaztelaniaz bakarrik daude, guk behintzat jaso dituguna, ea posible den euskeraz ere jasotzea. Hau da, azkenean, bueno, hori da lehenengo eskaria, bueno, ez dakit nori dagokion, beraz, badezpadan, dagokionari hor usten diot. Eta bigarrena, eskari bat, Zornotzako herriari eta baita Zornotzatik kanpo etorriko direnei ondorengo egunetan. Azkenean, eraman ditzagun jai hauek behar den bezala, eta ez ditzagun izan, igaz eukin genituen egoerak, eta azkenean, errespetuz, lasaitasunez, eta batez be, postasunez betetako jaiak izan daitezela. Baina errespetua lehenengo. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Urko. Ados egin duzun hitzekaz, eta segurazki euskeraz be dauzela. Segurazki nago erantzun emango etzu zinegotxia, baina segurazki... Vale, lo sabía, Sabía que lo ibas a decir. Vale, cuento. Llegué a Metz con David, le dije, oye, David, por favor, voy a llevar un kit, quiero... La verdad, abrí una caja, la primera. Lamento no haberme fijado, pero están en euskera y en castellano. Las dos lenguas son oficiales. Quiero decir, siento haber traído aquí solamente esta, pero no es oficial, con lo cual, pero que está en castellano también, ¿vale? En euskera. Uy, perdón, en euskera, eso es. Vale, y luego quería, por favor, como concejala de Igualdad, ¿vale? Quería decir, vale, en estas fiestas y siempre las mujeres queremos y tenemos el derecho de divertirnos siendo y sintiéndonos libres. Todas las mujeres necesitamos todos los derechos, la misma dignidad, todos los días y en todas partes. Necesitamos una cultura de tolerancia cero contra el abuso sexual. Nos queremos valientes, nos queremos vivas. Como concejala de Igualdad me gustaría que todas y todos disfrutemos de unas fiestas basadas en la tolerancia y el respeto. Este ayuntamiento y todos los responsables políticos estamos comprometidos y luchamos para que esto sea una realidad. Tenemos que recordar que no es siempre no, es beti da es. Como dice el lema de las fiestas, Zornotzako jaietan eraso sexistarik ez, erasotzaileak kanpora. Eskerrik asko eta ondo pasa. Bai, eskerrik asko, Alicia. Beste donorek, zozer esatea nahi badau. Bueno, nik zuen hitzak danak bat egiten dodaz, eta horretaz aparte,
oporretan zeusienok disfruteu, urrengoak hartzen dozuen ape bai, pila kargeu, zireia etorriko jaku, maldangoran, eta alduen onduen paseu. Agur.